Relatua seguraski ba ez dela bakarra izango, baizik eta demokrazia guztietan gertatzen den bezala, ba ikuspuntu desberdinetatik idatzitako relatuak eta kontakizunak egongo dira, eta memoriak egongo dira. Baina hala eta guztiz ere, nik uste dut hortan bi puntu oso oso garrantzitsu diela. Bata da ekin behar diogula lehenbailen eztabaida prozesuei, gogoeta prozesuei, benetan gure artean garbi eukitzeko zer zela eta zergatik gertatu izan, gertatu gote dan, gertatu danaz. Horren inguruko hausnarketa benetan sakonak egin behar ditugu eta lehenbailen hasi horrekin, lehenbailen hasi horrekin. Eta horrekin dihoa lotuta bigarren puntu bat, eta hori oso arriskutsutzat jotzen dut, Alemanian ere hori ikusi genula. Askotan, batez ere ezkerra bertzeletik etortzen da, ezta? Ba, eskatzen zaionean, bueno, pues benetan gogoeta bat egin dezala, bere baitan, eta askotan entzuten da, ezta? Ez orain garai berri baten gaude, eta ez dakitze, eta guk ere biktimak dauzkagu, eta egia da. Baina hala eta guztiz ere, ba, asmena behin ere ez da konponbidea, memoria da konponbidea. Eta hori benetan eraiki behar dugu, eta bai, ikusten dut, bueno, ezuk esaten duzu, entzuten dela, ba, ez da garaile eta irabazle, o, ez de, galtzaile izan beharko, nik uste baietz hemen irabazle garbia da, eta herria da irabazi duna, hain zuzen ere, demokrazia irabazi du. Arrazoi politiko batzuk tartean beste edozein hiltzeko eskubide zuten hoiek, o pentsatzen zuten eskubidea aukiko zutela, ba hoiek pentsatzen zutenak hoiek galtzaileak atera dira. Hori garbi dago eta hori ezin diogu buelta eman.